gaur Euskal Herria Bilduren txandea, eta Bizkaiko aldun nagusi izateko EH Bilduren hautagai nagusia, Iker Casanova daukagu geuaz. Iker, egunon. Kaixo, egunon. Egundo etorri, zer moduz? Ba, nahi kondo. Zelando hauteskunde kanpaina? Ba, oso ondo, oso gustora, eta gila da topikoa da, baina herri zerri biltzea gehi indarra ematen dizu, ikusten duzulako ilusio asko dagoela, eta bueno, hori kutzakorra da, eta hortxe nago, nekatuta fisikoki, baina gogo handiekin. Maite duzun herria da, EH Bilduk kanpainarako aukeratutako leloa, zelakoa da Iker Casanovak maite dauen Bizkaia? Pues bada feminista, bada ekologista, eta bada justizia sozialean oinarrituta. Eta uste dugu gaurko zurrun gaudela helburu horietatik. Guk egiten dugu politika maitasunetik, gure herriarekiko maitasunetik, gure jendearekiko maitasunetik. Eta atzo Durangon esan nuen moduan, beste batzuk irain, baina guk erein, beste batzuk eraitzi eta gu eraiki. Hori da maitasunetik eta gizartearekiko konpromisutik egin nahi dugu Bizkaia hori, inor atzean utzi gabe lelo utz bat izatetik errealitate bat izatera pasarezi nahi dugu, eta uste dugu bide honean goazela. Manuel Ruiz de Rábago epailea, Nagua Alba, Euskadiko Podemoseko idazkari nagusioia, edo Gema Zabaleta, Alderri Sozialistaren izenean Jaurlaritzan sailburu ibilitakoa, enplegu sailburu izan zana, EH Bilduren aldeko mezuak emon izan dabez, kanpaina honetan, horrek zer esan gure dau? Bueno, eta gaur beste sailburu hoi bat gehitu da zerrenda horretan, Javier Madrazo, eta pensatzen dugu Euskal Herria Bildu bihurtzen ari dela, gero eta sektore gehiagorentzat, alternatiba bat, herri hau eskerretik eraikitzeko. Normaltasun batean, toki guztietan, alternantzia politika bat badago, normalean bi aukera dira nagusiak, batak ordezkatzen du eskuina, eta beste batek eskerra, eta Euskal Herrian EH Bilduri dagokio eskerreko paper nagusi hori betetzea, gainera eskertiarra den herrialde batean eta Bizkaian ere eskertiarra den lurralde batean. Beraz, uste dugu gero eta gehiago emango dela prozesori. Jende gehiago eta jende ezberdina batuko dela Bildun, gure izena ez da kasualitatea, Bildun editulako sektore eraldatzaile hori guztiak gobernu alternatiba integral bat emoteko, eta uste dut bideo netikoa zela horrelako atxikimenduek erakusten duten moduan. EH Bilduk alderdi politiko askori leporatu deutze hauteskunde kanpaina honetan lokatzera, basara, bustin horretara jo izana, ez dakit atzo lokatzetan apur bat sartu zinen ala ez, baina Urkullu lehendakariaren inguruan Durangon egindako ekitaldian esan zendun Iñigo Urkulluri kalea falta jakola, segaitik? Bai, bueno, Iñigo Urkulluk esan zuen duela jabete batzuk, Osakidetza azkunde krisi batean sartuta dagoela, ez? Eta, bueno, horrelakoak esateko gai den persona bati uste dut, falta zaiola errealitatearekiko kontakto puntu bat, ez? Eta esan nuen, non eta Durangon bera bertakoa delako, eta bera beste edozein herritar bezala herri horretan ikusi dituela aldaketak, eta ez da izan zerbait intangiblea edo zerbait etereo eta zerbait ideologikoa. Ikusi du nola geldirik zeuden proiektu piloak aktibatu direla, nola frontoia ireki den, nola elizaren arkupea konpondu egin diren, nola platurena berriro ireki den, nola kalea konpondu diren, nola eraikin asko konpondu diren. Ikusi du nola estrategikoa zen erdigunean dagoen eremu bat era demokratiko batean helburu aldatu da. Ordorre erraldoi batzu jarri zuten, eta Durango daukan aukera onena galtzea behin betiko hiri egintza bazati baten parametrotan kokatzen proiektu bati, eta horren ordez egingo da birika berde bat eta beste zerbait bueno, bizia garriagoa. Beraz, paralisi hitza erabiltzea Durango gertatzen ari dena eskibatzeko, nire ustez da errealitetik kanpo egotea eta burbuia batean bizitzea. Ez da irain bat nik uste dut nahiko objetiboa dela. El Correo egunkariari emondako alkarrizketa baten esan zendun politikan Eusko Alderdi Jeltzaleari aurre egiteko pazientzia estrategikoa behar dala. Zertan datza pazientzia estrategiko hori? Ba, bueno, Bizkaian badakigu zein den indar harremana, eta Euskal Herria Bilduk orain badirudi bere buruari batzuk eta beste batzuk kanpotik eskatzen diotela hauteskundeak irabaztea, ez? Eta gu badakigu hori zaila izango dela, orekatu behar dugu ilusioa transmititzea eta errealismoa, da ametsak bai, baina amezkeriak ez, eta bakigu bidea egin behar dela, eta konbentzituta gaude bidea egiten jarraituko dugula, eta gure helburua da bide horretako urraz bakoitza ahalik eta handiena izatea. Eta hori da gure ustez maiatzaren 28an gertatuko dena, hor proiektatuko da Bizkaian ere, lehen aipatu dute Euskal Herrian esker eskuineko joku hori aktibatu egin behar dela, Bizkaian ere alternatiba bi hoiek existitzen direla, eta Euskal Herria Bilduk sinesgarritasuna daukala, proiektu daukala, taldea daukala,
daukala eta aukerak dauzkala benetan alternatibat izateko, hori da pazientzia estrategikoa. Beraz, begiratu atzera, jakin badakigu nondik gatozen, badakigu azten ari garela tengabe, baina bueno, prozesuak oraindik igual denbora pizka gehiago beharko du. Edukinen araberako hitzarmenak egin behar direla, esan eban atzo telebista publikoan Maialen Iriartek, Gipuzkoako Foru Aldundirako hautagaiak, edukinetan konpleju barik sigletatik arago negozietako eta akorduak lortzeko unea dala uste dozu, edo bestera batera galdetuta, etorkizunean be Eusko Alderdi Jeltzalearen eta EH Bilduren, eto Alderdi Popularraren eta EH Bilduren itunen bat ikusi geinke? Nik Legebiltzarrean sinatu ditut legeak Alderdi Popularrarekin, merkataritza lege bat, merkatalgune haundien zabalpenari muga jartzeko, peperekin sinatu dut, eta ez daukatu inolako promenik, eta oso harro nago, beste batzuk azaldu beharko dituzte euren konplejuak zeintzu diren, eta nola ez, PNV-rekin ere bai, gu Bizkaian gaude, eta errespetatu behar dugu PNV Bizkaian ordezkatzen duena, gauza batzuk ez aizki gustatzen, adierazpen batzuk, eta politika egiteko modu batzuk, baina PNV badauka gizarte honetako sektore zabal baten babesa, eta hori da ere, maite dugun Bizkaiaren parte bat, beraz behartuta gaude EAJ-rekin ere akordioak egiteko, gubi akordio nagusi proposatu ditu dagoeneko hauteskunde testu inguru horretan, eta aurrera goengo dira bat, bat gure lehenengo sektorea salbatzeko, Bizkaian desagertzean hilzorian dagoelako lehenengo sektorea, eta uste dugur akordio transversal zabal bat eman behar dela, eta beste bat adibidez ikerkuntza eta garapenean 100-300 heltzeko gure industria osagai teknologikoa ere indartzeko. Orduan bai, akordioa kontenen inguruan edo norekin. Bi horrek astartuko dugu banan-banan, azteko Bermeoko Arraina Sokara bueltako gara, pasan asteburan izan zan, eta antxe egon zinean, EH Bilduk beran programan sartutako itun agroalimentarioa, aitatu eban orduntxe, itun agroalimentario hori nortzuk sinatu beharko leukie eta zer lortu nahi da? Bai, azizara, uste dut elkarrizketago komentatzen eguraldiaren egoera eta euria eta beharra eta mundu mailan daukagu krisi ezberdinak, baina adituek esatuten urrengo krisia izango dela elikagaiena, dagoeneko Ukraina eta Ukraineko gerra dela eta ikusitugu lehenengo zantzuak eta mehatzuak, eta jakin bakiguk elikaduraren ikuspuntutik oso oso zaurgarria garela. Horri gehitzen badiogu gure lehenengo sektorea desagertzen ari dela, eta hau ez da katastrofismoa, hau da estadistika hutsa, gero eta baserri gutxi gutxiago daudela, gero eta itsasontzi gutxiago daudela, pentsatzen dugu sektoreko eragile guztiak batuko luken mai bat osatu behar dela, instituzioak, alderdiak eta eragileak diagnosi bat egiteko eta zerbait egiteko, kaso batean zerbait egiteko. Ezin dugun egin da ez ikusiarena edo estrukarena, ezke dezagertzen ari da gure lehenengo sektorea, eta nahi badugu hemen arrantza bizirik mantentzea, baserriak bizirik mantentzea, basogintza jasangarria bat bizirik mantentzea, egin behar dugu zerbait. Gu proposamenak batzu dauzkagu, baina pentsatzen duguna da funtsezkoa dela enfoke aldaketa eta gaiari dagokion pisua eta babes politikoa emun. Eta zeintzuk dira proposamen horrek, neurriak nondik hartu beharko litzateke ez? Pues maila guztietatik, lehenengo sektorea zabala da, baina hor daukagu arrantzaren formakuntza, berrikuntza, gazten sektoren inkorporazioa, lanen soldaten duintasuna eta bar, zabala da, arrantzari aplikatu alzaioa, igual beste sektorea txotan ez, baso gintxari dagokionez, uste dugu oreka berri bat lortu behar dugula, orain ia monokultibo batean gaude eta hori zabaldu egin behar da, eta baita ere, pisu publikoa lurraren jabegoan haunditu egin behar da, baina era berean ustargarria izan da bertako basoaren presentzia eta baita ere ustiapen ekonomikoa. Orduan berrantolatu behar dugu gure mendiak, eta baserri dagokienez ikusi behar dugu ze formatuak aplikatu altzaion, era batzutan kooperatiboa, era kolektiboan, ikusitu Bizkaian dauden esperientzia batzuk, lehenengo sektorea berez eta nekazaritza dauzkan zailtasun intrinseko batzuei era kolektibo batean erantzunak emoteko. Aurreko namen egon zinean, orain dela aste batzuk, aurre kanpainan esaten zeunzkun, Zorrotzaurre eta Burtzeina lotuko leukesan parke teknologikoa proposatzen dozuela, industriaren aldeko apostua zehaztu gure dozuela Bilbo Handiak daukan parte horretan eta Ezkerraldean, baina jo daigun orain edukinera, industria aurreratua behar dela esaten dozue, ze motatako industria bultzatu beharko litzateke Bizkaiko lurraldean EH Bilduren eretxian? Guk deitu dugu industria 5.0 gure ereduari, eta ez dugu asmatu kontzeptu hori dagoeneko Europan eta akademian erabiltzen den kontzeptu bada. Segurazki jende gehienak entzun du industria 4.0, gobernuak ere asko hitz egin du horretaz. Industria 4.0 da industria teknologikoa laburbilduta, eta disruptiboak izan diren hainbat teknologia txertatzen dituena. Guk horri 5.0 esaten dugunean, eta beste aditu batzuek ere bide horretatik dijoazte, bi elementu gehitu nahi dizkiote aurrerapen teknologiko horri. Alde bat
batetik personei zentralidade motea, langilei zentralidade motea, eta industriaren impactua lurraldean ondo neurtzea, eta beste aldetik jasangarritasuna ingurumenaren ikuspuntutik. Ezin dugu hitz egin denontzako industria batetaz ez badira aintzat hartzen gisa faktorea eta ingurumena faktorea, eta nola ez, teknologia, ze teknologiari gabe ez dago etorkizuneko industriak. Fiskalidadea be, beharrezkoa izaten da, oreka soziala mantentzeko, justizia soziala be bermatzeko, fiskalidadeari jaokonean dinosue gehien dabenek gehiago ordaintzeko mekanismoak jarri behar dirala. Zeintzuk zerga ikutuko zeunkez? Ba, sociedade zerga, lehenengo zeta ben, gaur egun alegin fiskalaren bi erenak beza eta PFSaren gainean erortzen dira, oda jendeak bere konsumitzean eta renta itorpenan ordaintzen duena, jende gehienak ordaintzen du diru bilketaren gehiena, eta pensatzen du hori aldatu behar dela. Horregatik, sociedade zerga da aldatu behar dela lehenengo zerga. Zer da sociedade zerga? Enpresek dauzkaten etekinen inguruan ordaintzen dutena. Hau da, inoiz ez da jartzen enpresa bat arriskuan sociedade zerga ordaintzagatik, ez badago etekinik, ez dago zerga hori. Baina, gaur egun langile batek ordaintzen du bere diru sarreren ehuneko handiago bat enpresa batek baino. Hori onartezina da, taldatu egin behar da. Eta gero uste dugu renta itorpenean ere, ba, udela, bakizue zati ezberdinak, renta kopuruaren arabera, eta uste dugu zati handietan, hau da, gehien jasotzen dutena, pizkat gehiago ordaindu beharko zutela, eta beste aldetik ere, beste bi elementu batzu jartzen dugu mai gainean fiskalitatearekin, bueno, ondare zerga ere ikutu daiteke, eta hobetu daiteke, baina beste bi karril batetik ere, bi batzuetatik abiatu behar gara, alde batetik fiskalitate berdea, hau da, transizio ekologikoan praktika honak laguntzea eta praktika kutsagarriak zigortzea, eta beste aldetik etxe bizitza arloan uste dugu egin behar dela dagoeneko aprobatuta dagoen estatu mailako etxe bizitza legea baliatu egin behar dela hemengo instituzioetatik, hau ez da fiskalidadea, baina zonalde tensionatutaren izendapena orokortu egin behar da, gurean zonalde guztia tensionatuta daudela, baina baita ere fiskalitatetik heldi ezaiokegu gai honi, nola, ba, muga batetik pasatzen diren alokaerak kudeatzen dituzten jabei zergak igotzen eta kontrakoa egiten, hau da bonus malus sistema bat saritzeko alokaerak egotea alik eta merkenak. Ermon egon zinen orain dela egun batzuk, Ermuko saihesbidea dala eta hango auzokideak batzartuta, dokumenturen bat edo beste sinatu zenduen, ze dokumentu izan zan hori, Bizkaiko Foru Aldundiak esan dau, lanak 2025an hasiko dirala, zuek gai honetan zer duzu esateko? Ba, guk pentsatzen dugu lanak fase ezberdinetan egitea pentsatuta dagoela, eta pentsatzen dugu azkartu egin behar direla tramiteak bi fase horiek alik eta azkarren egiteko. Zer gauza da konpromiso hartzea, konpromiso etereoak izan daitezke eta bueno, lanak astea, baina gero prozedura administratibo oso komplejoa da, eta fases berdinetan egiten bada azkenean egun gaitezke mendik 10 urtetara variantea egina egun gabe 10, 12, 15 hori dira EPE ofizialak, guk uste dugu horri aurre egin berzaiola, EPE horiek azkartu egin behar dila, konpromiso politiko bat eman behar dela hori azkarrago egiteko, eta azken finean pentsatzen dugu azpiegiturak batzutan beharrezkoa direla, agian guri kokatu digute etiketa bat danaren kontrago dela, azpiegitura guztien kontrago dela, ez da egia, gu azpiegitura batzuk defendatzen ditugu, baldin badira personentzako onuragarriak eta ingurumenarekiko jasangarriak, eta uste du ermuaren kasuan milaka kotxe eta milaka kamioi egunero pasatzen direla herritik, eta hori atera behar dela, eta hortarako obrak lehenbailehen egin behar dira. Egin daigun berba orain euskereari buruz. Lurralde honetan bizkaieraz eta euskera batuan berba egiten da, arnazguneetan erabilerak bera egin dau, Enkarterrin edo Bilbo Handian kontrakoa paseu da, erabilerak gora egin dau, esan oso gatza hori be gertatzea ia, leku batzutan zerotik abiatzen ginelako, orain dela urte batzuk zoritxarrez, gure hizkuntzeari begira zeintzuk dira EH Bilduren lehentasunak? Ba, gure konpromiso euskararekin nik uste dute argi dagoela, bai hezkuntza sistematik, bai normalizazio integraleako bidean eman behar diren beste urrats guztiek, kultura sustapena, horre lehen aipatu du Durango, nez? Durango nola berreskuraten ari den euskararen nola aiteko hiriburutasun simboliko hori, ez? Platuroenaren berriro irekitzea, azokarena, uste dugu ezagupenaren inguruan urrats erabaki horrak eman behar direla, eta horregatik hezkuntza legean gure exigentzietako bat izango da ikasle guztiek amaitza ikasketak hizkuntza guztiak menperatzen
erreztasun osoarekin eta ezagupen oso batekin, eta gero erabileraren inguruan gure planteamendua da babes integrala euskal sortzaileei, euskal kulturari, euskal ikusentzuneko produkzioari eta bar, eta bar. Beraz, ustugu herri honetan baldin badago indar bat euskararen berreskurapenekin konprometituta hori Euskal Herria Bildu dela. Inkestak dino, maiatzaren 28. egunari begira, hauteskunden egunari begira, ondinokarren, zalantzati asko dago zala, milaka eta milaka pertsonak euren botoa ondinokarren erabaki barik daukiela, esaten dabe, atzo Joserra Bezerrak argi esaten eban, berbarako ingurumen kontuetan, esaten eban Eusko Alderdi Jeltzalea eta EH Bildu ez dirala oso desberdinak, antzekoak dirala, eta euren aldeko apostua egiteko esaten eban. Zuk gai guztia kontuan hartuta, zalantzati dagozani begire, zemezu dekozu? Ba, uste dut, politikari buruz dena konprometitu egin behar garela, politikak eragiten digu, gustatu ala ez gustatu, politika da arazo kolektiboak antolatzeko tresna bat, eta konbentzituta nago, politika gintzan aritu den jende pilo batek merezi duela bizkarra emotea eta merezi du politikari egiten zaion kritika, baina ezin dugu orokortu, ezin dugu ies egin politikatik, instituzioan egiten diren politiketatik ere ez, ze hor ere sekulako aukerak daude. Aukera daude, jendearen bizitza hobetzeko, etxe bizitzaren arazoari aurre egiteko, soldata duinen aldeko konpromisoa hartzeko, ingurumena babestuko duen politikak egiteko, eta bar luze bat. Beraz, politikak eraingo digu, eta inteligentena da guk ere posizionatzea eta zaiatzea gustatzen zaigun ereduen aldeko autua egitea, indarra emote instituzioan eredu horri, azken finean politikak egingo dira gurekin edo gabe, eta hobeda eragitea eta ez pasibo gelditzea, ez? Bagoizeko 9ak izateko, 9 minutu baino ez, EH Bilduko aldun nagusi izateko hautagaia Iker Casanova, eskerrik asko geurean egoteagaitik, sorteon, domekara begire eta egun ona izan. Berdin, agur. Bizkaia Erratia.